Sustraietatik elikatuko da enborra, kulturak herria elikatuko duen bezala. Ta hori ez da doako konparazioa. Izan ere, kulturak latinetik jasotako hitzaren jatorrian lurra landu esan nahi zuen. Baina hitza eta esanahia ere eraldatu ziren. Zerbaiten sustraien bila aritzea, zerbaiten zergatiaren bila aritzea da. Zer da horren sustraia? Tradizioa da betiko erantzuna? Eta guri ere, zergatik aletu ziguten. Eta guk, zergatik ez, erantzun genien.